Kaixo, bideo honetan integrala razionalak landuko ditugu. Hauek bi polinomioen zatiketa dira. Eta kasu asko daude, beraz bi bideoetan banatu dut. Lehenengo bideo honetan 3 kasu ikusiko ditugu. Egin beharren lehenengo gauza da, polinomioen mailak begiratu. Zenbatzailearen maila, goikoaren maila eta izendatzailearen maila. Eta alderatu. Goiko maila, bekoa baino handiagoa edo berdina denean kasu bat izango dugu. Hori azkena egingo dugu gaur. Eta goiko maila txikiagoa denean bekoa baino, beste bi kasu ikusiko ditugu gaur. Goazen adibideekin, hobeto ikusiko dugu guztia eta. Lehenengo kasu honetan, integrala razional bat daukagu. Bi polinomioaren zatiketa daukagu. Goiko maila txikiagoa da bekoa baino. Lehenengo mailakoa da goikoa eta bigarren mailako polinomioa da bekoa. Bigarren gauza ikusi behar duguna da ea goian bekoaren deribatua dagoen. Ea goiko funtzioa bekoaren deribatua den. Kasu horretan, logaritmo nepertarra izango zelako eta berehalakoa izango zen. Beko funtzioa honen deribatua da 2/3. Eta ez daukagu goian, ez bera eta ez antzerakorik. Beraz, deskartatzen dugu ez da logaritmo nepertarra. Orain ja egin behar dena hurrengoa da. Izendatzailea faktorizatu egin behar da. Faktorizatzeko egingo duguna da. Izendatzailea hau da beko polinomioa berdindu 0ra. Eta hemen ebatzi ekuazioa. Bigarren mailakoa nola den, formula erabili beharko dugu. Minus b, plus minus erro, b ber bi, ken lau biderra bider c, egin hori kontuz, zati bia. Hau badakigu egiten. Bia, bi, bider bat, bi. Jarraitzen dugu, 3 plus minus, erro bat, dela bat, zati bi. Eta hemen irtetzen zaizkigu, 3 gehi bat, bi, zati bi, bi, eta 3 ken bat, bi, zati bi, bat. Bi erro desberdin azaldu zaizkigu, bat eta bi. Eta bigarren mailakoa da. Bigarren mailako batek bi erro izango ditu. Desberdinak direnean, esan nahi du erro simpleak direla. Vale? Orduan, hau bestera batera egingo da bigarrengo kasuarekin alderatuta. Orain egin behar duguna da, ahaztuko gara pixkatean integralarekin eta egingo dugu barruko polinomioak barruko funtzioa berdinduko dugu. Egingo dugu berdin a, zati, isa, ken, hauetako zenbaki bat, bi, eta gero bestea, gehi, b, zati, izaken bat. Berdin da, ze ordenetan egin. Orain egin behar duguna da, izendatzaileen MKT. Alde hau berdin uzten dugu. 3 isa gehi bat, zati isa berbi, ken 3 isa, ken bi, gehi bi. Eta hemen, desberdinak direnez, MKT oso erraza da, bien biderketa da. Izendatzaileen biderketa, izaken bi, bider izaken bat. Orduan orain egin behar duguna da. Izendatzaile hau, zati izaken bi, bider goikoa. Edo goikoa, bider, izendatzaile honi falta zaiona. Hau da, izaken bi badaukagu, izaken bat falta zaio. Bider izaken bat. Gehi bider, eta honi zein falta zaio izaken bi. Eta horrela ja, badaukagu. Orain hauek simplifikatzen dira berdina direlako, eta berriro idatziko dut, geratzen zaigun ekuazioa. Dela, minus 3 isa gehi bat, berdin. A bider izaken bat, gehi b bider izaken bi. Eta hemen, a eta b kalkulatu behar ditugu. Horretarako egingo duguna da, balioak eman isari. Ze balio? Lehen atera zaizkigunak. Bat eta bi. Eta ordezkatu behar ditugu, bai alde honetan, eta bai alde honetan. Bi aldeetan ordezkatu behar da. Beraz, minus 3, minus 3 bider bat gehi bat izango da berdin. A bider bat ken bat, gehi b bider bat ken bi. Hemen
eragiketak egiten ditugu, geratzen zaigu minus 3 gehi bat dela minus 2 berdin. Batken bat 0 da, biderra joango da. Eta bakarrik hau geratzen zaigu, zati hau. Batken 2 da minus 1, bider B, minus B. Hau da, B berdin B. Eta ja, erraz, B atera dugu. Orain berdin egiten dugu isa birekin. Ordezkatzen dugu bi aldeetan. Minus 3 bider B gehi bat, hemengo isa honetan, eta guztietan. Berdin, A bider biken bat, gehi B bider biken B. Minus 3 bider B, minus 6, gehi bat, minus 5. Berdin, biken bat, bat biderra A, eta hemen berriro biken bi 0, bider B, joaten da. Hemendik zuzenean ere, A atera zaigu, minus 5. Orduan, hemen daukagun integral honetan, integratu gabe daukagu, hau, baina orduan esan nahi du, honen integrala esango dela berdin, hau, gehi hau. Hau da, gu bilatzen ari garen integrala, gure integrala izango da berdin. Integrala A dela minus 5 zati izaken bi, eta aparte B dela bi zati izaken bat. Eta hauek zuzenean egiten dira, hauek biak, lehenengoa aterako dugu minus 5, konstantua kanpora, minus 5 bider bat zati izaken bi, gehi bi bider bat zati izaken bat, eta hauek logaritmo nepertarrak dira. Goian bekoaren deribatua dagoelako gehien bat. Hau da, zuzenean irtetzen zaigu minus 5 ln izaken bi, gehi bi ln izaken bat, eta hau ja integratuta dago, gehi k. Eta hemen ja daukagu gure lehen integrala eginda. Bai, beraz, labur biltzeko, egin behar dena da, erroak kalkulatu, desberdinak ateratzen baldin badira, horrela egingo dugu. A zati izaken lehenengoa, gehi B zati izaken bigarrena, zeinuz aldatuta. Minus atera balitz, plus ipiniko genuke hemen. Gero jarraitzen dugu MKT eginez, eta azkenik balioak ematen dizkiogu, lehen atera zaizkigunak, bat eta bi, berdin da bi eta bat, ordezkatu izetan, eta aurkitu gure B eta A. Eta hemen ordezkatuta, integral oso errezak irtetzen dira. Eta honekin ja, lehenengo kasua badaukagu. Goazen urrengora. Urrengo kasua. Berdin pentsatuko dugu. Goiko maila txikiagoa da bekoa baino. Urrengo pausoa. Bekoaren deribatua, izendatzailearen deribatua da, bi isa ken bi. Bi isa badaukagu, baina ken bi ez. Beraz ez dugu hemendik jarraituko. Ez da logaritmoa. Jarraituko dugu, gauza berdin lehen egin dugun berdin egiten. Hau da, izendatzailea faktorizatu. Isa karratu, ken bi isa gehi bat. Hau ere, bigarren mailako ekuazio bada, formulatxoa erabiliko dugu. Isa berdin minus B, plus minus, erro B ber bi, lau, ken laua C, zati bia. Zati bi. Eta hemen geratzen zaigu bi, plus minus 0, erro 0 da 0, zati bi. Hau da, bi gehi 0 zati bi bat, eta bi ken 0 zati bi ere bat. Hemen daukagu erro bikoitza. Hau ja ez da bakuna, da bikoitza bi aldiz, irtetzen zaigulako zenbaki berdina. Erro bikoitza atera zaigu. Orduan, pizkat aldatu egiten da metodoa. Antzekoa da, hasi behar gara berdin. Hau da, ipini behar dugu gure funtzioa integrali gabe, izakarratu, kenbi izagei bat, eta antzera ere egingo dugu. Geratzen zaigu, A, zati, ipiniko dugu lehenengoa izaken bat, gehi, eta orain, B, zati, izaken bat berriro ipini beharrean, ipini behar da izaken bat berbi. Eta hemen hiru atera balira, egin beharko genuke gehi C, zati, izaken bat berriru, eta horrela. Hemendik aurrera antzera jarraitzen dugu. Zati hau berdin geratzen da, hau daukagun bezala,
eta beste aldean MKT egingo dugu. Izakarratu, kenbi isa, gehi bat. Baina hemen MKT egiterakoan, izaken bat eta izaken bat berbi, izaken bat berbik barruan dauka izaken bat. Beraz, hau da gure MKT. Eta orain orduan egiterakoan, hau zati izaken bat biderra, hau da, ari zer falta zaio, honi zer falta zaio, izaken bat falta zaio, bat bakarra duelako. Hemen ipiniko dugu, A bider, izaken bat. Gehi, eta beste honi, beri, zerbait falta zaio, ez, badauka behean, izaken bat berbi, berdin geratzen da, hau da, B. Eta hemen dago lehenengo aldaketa. Biak ez dute faktorerik eta bar, B horrela geratzen da. Orain haue biak joaten dira berdina direlako, eta idatziko dugu berriro geratu zaigun ekuazioa, honekin lan egiteko. A eta B kalkulatzeko. Lehen bezala ere, egingo dugu izari balioak eman. Lehen eman dizkiogu atera zaizkigunak. Bueno, orain ere bat atera zaigu, iza berdin bat egingo dugu, ordezkatu iza guztietan. Bi bider bat, berdin, A bider batken bat, gehi B. Bi bider bat, bi, berdin, batken bat, 0 biderra, badoa. Gehi B, B. B ja atera zaigu, B da berdin, bi. Baina orain nola egiten dugu, orain ze balio emango diogu. Ez daukagu beste baliorik emateko, bat bakarrik atera zaigu. Bueno, emango diogu edozein balio, edozein. 0, 2, 4, 1000, nahi duguna. Beti mandateke edozein balio. Baina hauek ematea, horretera zaizkigunak, errazago egiten dute guztia. Baina orain ez daukagu besterik, emango diogu bi adibidez. Iza berdin bi denean. Ordezkatuko dugu, bi bider bi, berdin. A bider biken bat, gehi B. Baina B ja badakigu dela ere, bi. Beren balioa, ja hemen ipini dezakegu. Beren ordez, bi ipiniko dugu. Eta horrela ja ateratzen zaigu. A, B eta C egongo balira, pixka zailtzen da. Agian, sistema egin behar da, ordezkapen eta gauza horiek guztiekin. Hemen nahiko erraz irten zaigu. Bi bider bi lau, berdin. Biken bat, biderra, A gehi bi. A gehi bi. Orduan, bi hau bestaldera pasatuta, lauken bi, berdina, hau da, A berdin bi. Biak berdinak irten zaizkigu, bueno, hau kasualitatea da. Eta orain, egingo dugu ere, lehen egin dugun antzera, hemen integralak ipini. Hau berdin, A zati hau, gehi B zati hau, bere balioekin. Hau da, guk nahi dugun integrala, ja, emaitza izango da, berdin. A zati izaken bat, gogoratu, B zati izaken bat. Eta D iza ipiniko diogu. Banandu egingo ditugu lehen bezala. Gehi B dala bi zati izaken bat, baina berbi. Orduan hemen ere beste arazo bat dago. Hasierakoa lehenengoa erraza da, lehen bezala. Hau egin dezakegu, bi atera eta gero lehen geratzen zaigu. Logaritmo nepertar izaken batena. Baina bigarren hau ez da logaritmo nepertarra. Berbi baldin badauka, gogoratu ja ezin dela egin logaritmo nepertar berbi edo horrelako zer. Ez. Hau egin behar da, berehalako batzuk ikusi genitunean edo oinarrizko integralak ikusi genitunean bezala. Hau da, egin behar duguna da. Bi hau, bia mantendu dezakegu edo kanporaterako dugu, eta izaken bat berbi izendatzailan dagoenean, gogoratu igotzen dela gora izaken bat ber minus bi bezala. Eta orain ja berreketa bat daukagu. Daukagu funtzio bat ber n. Bere deribatua, barrukoaren deribatua bat denez, ere ez daukagu ezer arrarorik egin behar. Hau da, ondo goaz, geratuko zaigu bi logaritmo nepertar izaken bat, gehi bi bider, eta hau ja integratzen dugu, gehi bat eginez, eta zati, hau da, berrene, n gehi bat, zati n gehi bat, hau da, izaken bat, ber minus bi gehi bat dela minus bat, zati minus bat. Eta hau berez integratuta dago. Baina, bueno, ez zaigu asko kostatzen pixkat konpontzea.
Hasierako hau ondo dago, bi logaritmo nepertar, izaken bat, eta horren gogoratu hau ere egin dugu beste bideo batzuetan, minus hau hemen ipintzea hobe, erdian, hobeto geratzen da, eta izaken bat ber minus bat hau, bera minus honek esaten du bera joango dela. Beraz, geratuko zaigu, hemen bean izaken bat, ber bat, ez dugu ipiniko, eta bi hau goian dagoen lekuan. Eta orain bai ja, ondo konponduta eta ondo eginda dago gure integrala. Hau ja, gure emaitza izango da. Berriro labur bilduz, aurrekoaren antzekoa da, egin behar duguna da, lehenengo izendatzailea faktorizatu, eta bikoitza ertetzen zaigunez, hemen dago pixkat aldaketa. Ipini behar dugu izaken bat, eta izaken bat berbi. MKT egin, A eta B aurkitu, eta hurrengo pauso desberdina ere integral hau egitea. Hau ere, pixkat desberdina delako, ez da logaritmo bat. Honekin ja, bi lehenengo kasuak egin ditugu. Goazen ja, hirugarrenarekin. Eta goazen azken kasuarekin. Kasu honetan daukagu, goian, hirugarren mailako polinomio bat, eta bean, bigarren mailako polinomio bat. Hau gertatzen denean, zatiketa egin behar da, polinomioen zatiketa. Zatiketa egiteko, gogoratu nola egiten ziren. Zatiketa hauek DDH-en ikasten dira, baina gero ez dakit zergatik ahaztu egiten zaizkizue. Orduan, egiten dena da. Hemen ipintzen dugu zatitzailea eta zatidura, eta lehenengoa, zati lehenengoa. Isa berriru, zati isa berbi, isa ematen digu. Eta orain egin behar dugu, isa bider bi, isa bider minus iru isa, eta bar. Isa bider bi, bi isa. Hemen ipintzen dugu, baina nik egiten dudana ja da zeinua aldatu, gero kenketa egin behar delako. Eta orduan, hobeto errazago egiten zait, zeinua aldatu. Adibidez, isa bider minus iru isa izango da minus iru isa berbi, baina nik ipintzen dut hemen iru isa berbi. Isa berbien azpian. Eta plus zeinuarekin, zeinua aldatuta. Eta isa bider isa berbi, isa berriru. Hemen ipiniko dut isa berriru, minus. Eta orain horrela, kenketa egin beharrean, batuketa egiten dugu eta errazago egiten zait. Hau badoa, minus lau isa berbi gehi iru, minus isa berbi, hau ere badoa, eta ken bat. Eta orain jarraitu ezakegu maila berdina dutelako. Minus isa berbi, zati isa berbi, minus bat. Minus bat bider bi, minus bi. Hemen, zeinuz aldatuta. Minus bat bider minus iru isa, plus, eta hemen, zeinuz aldatuta. Eta minus isa berbi, zeinuz aldatuta. Orain horrela batu egingo ditugu, eta geratzen zait, minus iru isa, gehi bat. Hau izango da zatidura, eta hau izango da hondarra. Orduan hemen, formula bat gogoratu behar da. Daukagunean zatiketa bat, polinomioen zatiketa bat, P zatiku izango da berdin. Zatidura eman digun emaitza, gehi hondarra, zati geneukan zatitzailea. Eta hau erabiliko dugu ere, hau berdin izango da integralekin. Hau ikasi beharreko formula edo, hau ikasi behar duzue. Goiko maila handiagoa denean, handiagoa edo berdina. Handiagoa edo berdina. Berdina balitz ere, zatiketa egin daitekelako. Beraz, zatiketa egingo dugu eta horrela jarraituko dugu. Hau da, gure kasuan, hasierako integrala ja, izango da berdin. Integrala zatidura irten zaigu izaken bat, eta ja ipiniko dugu bananduta, d isa, gehi, eta orain hondarra, minus iru isa gehi bat, zati geneukan zatitzailea. Zela, izakarratu, ken iru isa gehi bi, hasierakoa. Q hau, da gure hasieratik daukagun izendatzailea. Izakarratu, ken iru isa, gehi bi. Hondarra zati hori geratuko zaigu. Eta orduan hemen zer gertatzen da, hemen daukagu hasieran polinomio erraz bat,
hau joango gara integratzen izaren integrala, izakarratu zati bi, eta baten integrala gogoratu dela isa, gehi, eta orain hemen, egin beharko genuke, orain goiko maila txikiagoa da bekoa baino, egin beharko genuke lehen egin ditugun pausoak. Gainera, hau da, honekin egin beharko genuke, goazen ona, eta da hemengo berdina. Hau ez baldin bagenuke eduki eginda, hau egin beharko genuke begiratu goian bekoaren deribatua dagoen, ez baldin bada horrela faktorizatu, eta hau guztia egin eta gero, irtetzen zaigu -5 ln izaken bi, gehi 2 ln izaken bat. Hori da hemen ipini beharko genukena. Hau da, ipini beharko genuke orain, egingo genuke guztia berriro egingo genuke, eta -5 ln izaken bi, gehi 2 ln izaken bat. Gehika. Eta honekin ja edukiko genuke gure integrala ere eginda. Horregatik utzi dut azken kasurako, jakin behar delako nola egin zati hau. Eta hau ja dakigunean, beste guztia zatiketak gogoratzea da, eta beste guztia berdin egitea. Orduan gogoratu, maila berdina dutenean ere egin daitekela. Zatiketa maila berdinarekin ere egin daitekelako. Honekin lehenengo 3 kasuak ikusita daudeia. Eta orain falta zaizkigu, beko izendatzaileak errorik ez daukanean. Hori ja hurrengo bideo batean ikusiko dugu, nahiko zailak direlako metodo horiek. Beraz, badakizue, hurrengo bideora arte. Asko ikasi, aio!